Ez zaizu ikusten barra egiten, zekloa bixera dakatzu. Eguna! Zer badu, zer modu zindezu lo. Zergatik egiten lo estudioan. Azbergar egiten lo, period. Baina zergatik ez dugu egiten sketch bat programaren hasiera. Zergatik ez dugu egiten beste gauza bat. Eta nik lan egiten dut supermerkatu batean. Eta zu irakasle egiten zara. Baina rollo superkutre, imaginatu lokartu nahitzela eta egingo dugu aktina, bale? Vale. Baina ene maiten nola lokartu zara. Saioa astear dago. Ezin duzu denbora galdu. Kaikua lakoa. Gure entzulea. Utzi pakean. Utzi lotan nabilela. Eta bain zer. Jazta. Oin nola da nigo dia. Ba hori bai egin dezakegu. Ez que nahi dut... Nola ditzen da, Ridikuloan. Joe, kontua begiten dituela como itzulpen... Bai, Albina eta Divina itzuli dira, bai. Nola, hostia, enteratu dira, Albina eta Divina. Nola ditzen dira. Ez que ataren zait esan ezin, eta hori da, abeslari bat. Nola ditzen zarete? Bueno, zuek, bale. Zergatik ez zarete etortzen? Gonbiatuko ditugu? Etorri. Ez dakit, como diren cara publika. Imaginazu bai, ez? Bueno. Gaurko kapituluan aktualidade pixka hemen dago, falta zana Instagramen, TikToken, ez baituze jarraitzen jarraitu, oso ibertigarriak dira. Etorren ez duzu podcastara? Sin más, por pregunta. Kaixo? Yes, zer moza da bihotza. I live in Spain. Etorri naiz ez dela gutxi. Ez dela gutxi. Oindik ere gaixorik. Ez da gutxi. Baraurik, mucho barato. Eta zu zer moduz? Ongi. Ongi esan barko ez. Txarrak enduta eta ongi eskenie. Zera, gaur daukagu aktualidade sorta zoragarri bat duela 15 egun ja gelditu zela. Zarkiturik, baina kontatuko dizuegu berdin, zer segurenik familia bat zarete kotxean entzuten. Así que, izugarrizko irrikadako zute jakiteko. Zertan dabil Hannah Montana? Ez genuen aipatu, egonginela zornotzako gaztegunean. Ke guai. Eta, bazegoen, entzule desente, baina bat bereziki oso fana, oso ibertigarria. Oso ez bitarra. Eskatu zigun oso ez bitarra, eskatzen gazki bat, honen azara, thank you so much. Bitartasuna never to be seen. A ber, badakizue, bi aste horra batzen dugula, karo, hau grabatzen ari garenean ez da atera Hannah Montanaren berezia. Esto era muy sacrificado. Hau ateratzen denera, kapitulo ateratzen denerako, ja, igual aztu dugu Hannah Montana, ¿vale? Claro. Anyways. Zer da belaunaldiaren parte garen einean oso erraz ahazten ditugu fenomeno kultural berriak. Zer gertatu da? Atzo izan zen Hannah Montanaren 20. urteurrenaren bereziaren aurkezpena. Eta nik komentatu nahi dudana da Lukak. Beira! The Country Carpet. Duela gutxi, nire beste podcast batean hitz egin dut modaren inguruan eta nola gizonek duten privilegioa ezkezkatzeko arroparen inguruan, que por cierto, Euskal Herriko gizon bat ezaguna pikatu zen, igual, identifikadas dituzelako. Puede ser. Baino, adibide argia dakarkizuet berez ere. Bale, gor barko dut zuma, bale? Eta utziko dugu ratetxo bat zuma, porque itzengo dugu desente. Vale, Hannah Montana, Miley Cyrus, a ver. Fokoa. Ez da enfokatzen. Focus on me. Hor da. Gutxi gora. Bueno, gustan duzu Hannah Montana, hor, soñeko bat, maravilla de las maravillas. Maja, simpática. Perfecta. Bez da tampoco la revolución, baina oso guapa dator, joder, begira un vestido hori como brillante, takoiak, no sé qué. Vale, hori datoz programako Rico. ¿Ezagutzen duzu Rico? Bai. Menudo kokamen. Mira, estás muy llano, biarit. Kamiseta baten. Kamiseta batekin. Zer dao? Kamiseta batekin. Taparaka bat. Zer dao? Bai. Pero es que jarri dezagun, Jason, bere naia. Menudo kokamen. Osa, eski igual gizonak debekatu behar ditugu alfombra gorrietan. Eski hau da... Simplemente. No, badakitu zer, hau oso Disney Channel da. Baina hau da mierda bat. Osa, hori esan. Bera aurre, begira, bueno, hemen dago gizon... Kojona. Gizon bat, gutxinez traje bat jarri duela, zapata superitxusi batzuekin, baina gutxinez. Que ni ez dago trajeen alde, Nik ez dut espero trajeak, espero dut fantasiaz.
zerbait. Osea, Baina sentitu nahi dut ez segurazu. duzula armairutik arropa hartu eta jantzi duzula. Bai, edo ¿Sabes? zaratik. Vale. Porque es que, beran dauden gizonak, begira urrengoa, ez dakitela norden, a ver, hau nor da, Shanika Knowles, hori nor da? Begira. Osea, non egon daiteke alfombra berdina pertsona hau, Alvin Stardust. eta pertsona hau. Osea, ikusten duzu nire puntua, Bai, ulertzen da zer esan nahi dudan. bai, Osea, mesedez da favorez. bai, Basika, baina bueno, bai. gutxinez jantzi du zerbait. Ez osea, dago t-shirt batekin. bueno, Eh? shirtless, Trabaja. zerbait da. Trabaja. Ez da egin orden. Kontzeptua. Yo sigua, incluso, begira zapatilletan, txandalismo, baina Jo zerbait. sigo egiten aldarrikapen bat del boyerismo. Baina gutxi, Zoragarria sincerreia da. nada de eso. No, Baina claro. gutxien ez, eskaintzen digu zerbait. Jarri No, baina diogu hau da, brillo bat, sikuen bat. hau da ez dakit. mierda bat, baina da kontzeptuala da. Posta. Claro. Osea, nik esaten duenean look bat pentsatzea, look bat sortzea, ez du Bai. esan nahi izatea elegantzia, Bai. extravagantza. Kolore. Osea, Las Felinik dute kriston lukazoa. Bai, Hala da. bada. Las Felini, Bai. jantzen dutela, como soñekotxo bat, con sus globos, con su todo, dira perfectas, Bien ze galtzerdiakin. badute kontzeptu hori, badute lanketa bat, badute zerbait sortua. Bai. Eta Orduan- duzu rikok egite hori en la red carpet. Bai, La nire dut purple riko carpet. ikusi globo batzuekin. Bai, Orduan, nik hori izaten dut. bai. Gizonak dira munduko zerik aspergarriena, Badira. dituzte munduko privilegio guztiak, eta nik ez dizkiet emango. Eta honekin, Eta honekin, guazten gaur gaiarekin. pues ez dakit. Bai, ez dago aktualidade gehiagorik? Ez. Ke guai. Gaur hitz egingo dugu aixial. Igual un kapitulo dira como 20 minutu. Baina, bueno. Un short, esos, no? YouTube short, egin dezakegu eta listo. Gaur aixialderen inguruan hitz egingo dugu, eta hau dator A ber, pixkat, toki askotik. ez daki guaizialdia, lana... Gaur hitz pixkat, egingo dugu, bai. bale? Baina ni ez nago bat ere ondo. Eta zuekin partekatu nahi dut. Kapitulo hau, etorri da pixka bat motivazio batetik daukadala ni buruan bueltak emoten. Ez dakit nola bizi funtzionalki. Nik sartu nintzen lan honetan lan gutxi egiteko, bale, pertsona zirzense eta feriante bat izateko, eta tontuaren aiteko pixka bat eta diru mordo bat irabazteko. Eta horraino ondo, bale, ze famatua eta aberatsa eta arrakastatxua naiz, eta bastante guapo ere, bai. Eta ez ditut jarri lentillak, baina bestela bastante ongi. Nau, hain kantzauta. Zeren eta nire lan egunak, lana egiten basatzen dut, hemen dau kristoneko oztopo bat dela, ez dekadala karne putia orduan, familia estoki guztietara autobusian de cualquier manera. Eta daramat, igual, hilabete bat, etxetik kanpo, ze lan egunak amaitzen zaizkidatenean, ez dut nahi egon nire etxean sartuta, esatut, nire bizitzako urte doratuetan nago, ondikan, Urrezko. nire amak behin esan zidan, cuando eras joven y prieto, eta ondikan naiz pixka bat joven y pixka bat prieta, eta nahi dut zeo zer egin, onduan nire lana eta lanaren arteko egunak ni sartu nintzenez lan honetara deskantzua izateko, ingo ditut gauzak, fangonas arrasatera familia bizitzazera, fangonas Bilbora lagun batzuekin egotra, fangonas Madriera, fangonas Barcelona, zegertatzen da nire kalendaixua bete egin dala, eta orain nago itota. Eta ez dakit zer egin, ez dakit nola esan, ez dakit nola egin, ez dakit zer izan. Nau, katarruarekin, daukot nire ezkerreko hanka birreinduta dantzan egon nintzelako sinserio nada deso. Pasa ditut 4 egun ajearekin, ze ez diot edateari utzi, ze nire amak gustokoen daukon gauza bizitzanetan da edatea eta jatea eta gero fanaz pintxada bat egitera. Eta ajea amaitu zitzaidanean hasi nintzen gaixorik jartzen. Orduan oso gaizkinago eta gaur zuen laguntza behar dut, eta etorri naiz podcast honetara hitz egitea aixialderen inguruan, zeren eta behar dut denbora librea. Nola estrukturatzen da bizitza? Bale, begira. Bi gauza. Azteko, sentitzen dut zurekin... Egotea! Bai? Esan? Ez. Ba, esan. Zurekin sentitzen dut... Sentitzen dut man sentimendua. Nik ere egiten dudan gauza bat dela, consejos vendo y para mí no tengo. Ai, beira, boomer. Zezuk erraten dira zureri beti, baina ez egin deus, deskantxa, aurreko atalan ere hitz egin zenuen horren inguruan, deskantxatu, aspertu, ez egin deus. pixat, bai. Baina gero zuzara ezin duena hori egin? Baditut boladak,
baino bolada hontan, estoy más volada que nunca. Pero más volada que nunca, osea... Ez nago ondo. Ez zaude ondo. Ez nago ondo, eta beste gunean, oera sartu nintzen, eta en plan, bale, bihar jaiki binan sortzietan, eta fan binan zona, eta gero beste autobus bat hartu bio grabatzeko beste gauz hau, geldituko nazlotan nire lagun baten etxean, eta gero hartu bio trena Bilbora. Eta gero Bilboran nagoenean, hartu behar ez Blablacar Madrilera, eta gero, eta ezin dut loak hartu. Ja. Ezin dut loak hartu. Zure kontua da, Bai. a Se me va la vida entre las azteko, manos. ez duzula kotxea, esan duzu. Hori oso importantia da. Horrek asko egiten du kotxea eukitzea. Bigarrenik, vale, zuk ez duzu lan bat, hola, de lunes a viernes, Bai. working 9 to 5, Bai. ordun, nazten duzu gehiegi nire Bai. ustez lana eta Ai. aixialdia. Oso ondo. Eta orduan, zure aixialdia ez da, nire aixialdia adibidez da, burlatan, dantzakoekin egon, eta listo, ez? Baina hori lana da. Zure, ez, larratzen, dantza taldea. Baina zaude beti como gauzak josten edo gauzak konpontzen edo Bueno, gauzak baina, saiatzen edo no, gauzak. edo zerbait hartzen eta hitz egiten. Baina hor rutina bat daukazu, nire da asko zere amorfoagoa. Pero es que zure aixialdia Bai. bihurtu da, Bilbora joatea, kartan jolastera, Bai. edo zure amarekin Genobara joatea. Bai. Me explico? Bai. Orduan da, como, es que igual zure aixialdia ere planteatu beharko zenuke. Noski bai ez, behar dut deskantzatzea, morda bat. Bai. Morda, horregatik gaur bidaltzen dizuegun galdera entzule maiteak, hau ez da dila izan bakarrik niri autolaguntza egiteko kapitulo bat, da nola gestionatzen da denbora librea. Nik esan dut oso harro, eta oso harro esaten jarraitzen dut, 6 urte daramatza dela jakin gabe ze egun den. Azteko ze egun. Zer nire bizitzan, astelenak eta igandiak berdina diez. Berdin zait, batzutan lan egin dut, batzutan ez. Orduan, harrotasun askorekin esaten dut, ze horrek esan nahi du ez daukadala lan asalariatu bat, eta lan asalariatu bat kanpotik ematen zait tortura bat. Oain bai, sartzen naiz espiral honetan, eta ikusten dut jendeak lan asalariatuaren errutinatik eraiki dezakela zerbait. Baina ni daukot arazo bat dela, osteguna daukot libre. Orduan, ostegunean, garbitxuko dut gela, aldatuko ditut oeko izarak, jarriko dut labaroa bat, dutxatuko naiz, egingo dut como gauza beharrezko guzti hauek, egingo dut erosketak, egingo dut meal prep, baina orduan ja osteguna ez daukat libre. Yeah. Eta gero, osteguna libre dauko danean egoteko nire etxian botata, uste dut hau kontagiatu zaidala, ez dakit nondik nire laguntzeten gantik, aspertu egiten naz. Me come la mierda. Ja. Me come la mierda. Hau gertatzen da pixka, osea, hau itzen genuen jaiotzekin, gogoratzen zu jaiotzen Bai. kabatala. Bai, lana deitzen zen. Lana del rey. Egia da, lan asalariatua working 9 to 5, Monday to Friday, edo Monday to whatever, edo dena delakoa. Nerire printzipioz ematen dela entxetatea, porque da como lan mordoa, ordu asko. Bai. Baino, egia da, gu autonomoak izan da, lan asko egiten dugula igual. Mordo bat. Baino mordo bat. Bai. Igual ez Engaña. 9 to 5, baino Bai. lan mordoa egiten dugu. Eta ez dugula rutinarik. Osea da, ez dakizue, bueno, igual badakizue, ze igual burentzuletako batzuk badakizue, Edo igual travesti ze astoratu batzuk insoportablea zarete, eta ze astoratzailea den bai. rutinarik ez izatea. Eta ni izatea igandea eta ez jakitea urrengo astea nola izango den. Hori da. Porque igual esaten didate, bale, grabaketa bat asteazkenean, bale, orduan hau egiten dugu, orduan mugitu behar dut hau, orduan egingo dut hau astelenean, eta no seke. Eta bihurtzen da insoportable. Eta gero naizarete famatuen gana eskatzera argazki bat. Bete a la mierda. Nola egongo da txapel rauri? Hombre, imaginatu. Ni kristo bat egin jabana, Hori da. que retomatu dut terapia. Se acabó. Hori da, eta zer moduz. Gaizki. No, ongi, benetan. Esan zoztan, nire terapeutak 2 urteko iato baten ostean, asko zere hobeto ikusten ninduela. Ongi ez, hobeto bai. Bueno. Bai, egin dut pakaren txiste bat, bai egin dut. Hori ongi dago. Baina bai, ez dakit, ni batzutan ere esaten, osea, zuizizu gertatzen batzutan esatea, Hombre, que sí. eta hau dena uste motu sartzen mana, ditxo, que eroski batean lan egin. Baina gero, begiratzen ditut, niretzat inspirazio iturri oso baliotsu bat dira nire laguna salariatuak. Zer esatez, hau ez dut gura ni regalao, chaval. Bai, nik ez Ni dakit, regalao. Ni sartu izango banintz izatera higienista dental 2.600 euros al mes. Igual. Baina karrera hori ez Bueno, daukat. irakaslistan egote, irakaslek ere osongi korratzen Nik kapa ez daukat. Zuk bai. Bai. Nik ez daukat masterrik, niri gelditzen zait, o Ez dakit. Inditex, edo akademia. Da. Niri baizu gertatzen nik uste dut asko eragin handia daukala nigan gizarteak, ez?
Eta orduan, gizartan hitz egiten ari gala beti, como hain etorkizun iluna, hain inestabilitatea, hain tal, eta bilatzen duguna dela pixkat, como estabilitate bat, justo gure lanak, bai, eskintzen digu igual ez dugula ez garela egunero goiz esnatu behar, edo ez garela inoiz goiz esnatu behar, ia inoiz. Ez dugula lan egin behar aztenetik ostiralera, no seke, igual azte burtan bai egin behar dugulana, baina ez dakit, como da komplexua ez, baina eskintzen ez, zigorre bat da inestabilidadea. Bai, bakarra. Gu gabiltzen inestabilidade, gu eta autonomo guztiak, inestabilidade osandi batean. Gu gaur lanean gabiltza, baina biaraztek gu nola biliko garen. Hilabete hontan asko fakturatu dut, baina hilabete hontan ez dut hainbertze fakturatu. Orduan gabiltza ere, como karga mental batekin, que hostia, ni batzuen diot, merezi du. Nire argudio honen aurkako... Barkatu, nire helburua gaur ez da izango erantzun bat ematea, si... No, bakarrik, entzumea da zute kapitula automaituko da zute tristeago. Eta edo kexatu zuek ere, idatzi gure telefonora, erabili gure traola, eta kexatu. Como basura. Kontai guztu ez zuren lanaren egoera, zuen ikasketen egoera, eta nola... Zure zute gu baino zorion txu zaudetela edo ez? Idatzi. Konparaketa. Nire... 608, bederatzi bat, 8 bederatzi, bederatzi 6. Nire inestabilidadearen argudioaren urrekoko puntua betidanik izan da, no, nire lana inestabilia da bestiak ere bai. Bestiak ere bai. Ez uste, oza, jendea dau kontratu batzuekin, non igual asegurauta ditxu 3 hilabete. Ez, ja ez. Ez. Horiak enduztut, ez okerez banago. Da como, suposatzen da, gero beti egiten dira como txamak eta no seke... Bai. Ordan, bai egiten dizute como contrato fijo, da como que egin behar duzu, como lehenengo, como se dice, prueba, gero bai dituzu, como hilabete batzutako esto, baina denbora bat pasata egin behar dizute bai ala bai. Indefinido. Kontua da, pues que hori que... Eta gero... Se la pela. Egin behar dut... botatzea, tampoco... No, baina, bueno, pues... Oposaketak egin marko ditu. Eta hori bebai punteauko dutela izan. Ostia, ni pentsatzen dut asko, porque ni noiz izuliko naiz irakaskuntzara, eta irakasle izan nahi dut, eta nik konten, baina noiz bat oposaketak egin marko ditut, eta... Pues kasi nahiago dut. Así mismo. Zdakit. Una guerra mundial a tiempo. Ja, tanto que dice, no? Tanto que hainbeste esaten dutela aak lanak enduko digula. Noiz kenduko digu? Noiz kenduko digu. Ni nahi bilitxaroten, Noiz kenduko digu lana. Adimen artifizialak flop kulturako atal bat? Badakitzu da bizta izaten un flop internacional adimen artifizialaren movida, zeia heldu da puntu batera non argi dago inutila dela. En plan, bakarrik balio du zure amonak egiteko zure familiaren argazki bat con el filtro estudio Ghibli. Baina ez du balio eser serioa egiteko. Osea, bakarrik garatu da teknologia puntu batera non esaten du, vale, seriotasun maila batetik gora, esto hace aguas por todos lados. Orduan, kontratatu behar dugu AI softwarea eta gero hau revisatzeko pertsona bat. Orduan, bakarrik entzatu da en estos vídeos de TikTok de la Isla de las Tentaciones. Hori, adibidez itzulpen gintzen, duela asko pasatzen, eta... Bai, aldaketa bat egongo da, baina... Guk itzulpen gintza ikasi genuen, eta itzulpen gintza ikasi genuenean duela 10 urte. Ja esaten ziguten, en plan, zuen lana, gaur egun, da makina bat zuzentzea. Orduan, zuek pasako dituzu itzulpen guztiak, itzultzaile batengatik, eta gero zuen lan izango da hori zuzentzea. Eta nik aprobatu nuen karrera hori itzultzaile automatikoak erabilita eta revisau gabe. Orduan nire lana igual ja dago egin da, badakitzu. Baina bai, itzultzaile baten lana oroar ez beti badakigu, baina hori da, makina batek egiten duna zuzentzea. Wow. Eta zera, neukan puntu bat egiteko, bai, egin behar dut beti egiten dudan gauza bat podcast honetan. Ez du haipatu Baionan egon ginela. Nahi duz haipatu, orain nire zaldiaren ordean, bale. Beti egiten dut, ez badut egiten bi kapituloro asarretu egiten naiz. Egin behar dut paralelismo bat monogamiarekin. Lan asalariatuak ematen dit klaustrofobia. Nik bai nahi dut izan ferianten nire bizitza osoan. Daukot bizitza gozatzeko oso modu arraro bat. Ze alde batetik naiz oso persona konfortable bat, gustatzen zait nire etxean egotea, nire gauza gutxi eta itxiak egiten. Baina bestalde behar dut jakitea dauko dela kontrol pixka bat nire bizitzaren gain. Eta niri esaten baiazu, zorionak, hau da zure lanpostu indefinitua. Ofizina honetan egongo zara, 3 8 zure urrengo 40 urtiak. Noia leiotik bera. Leiotik bera noia.
Ja. Zuez. Ematen dit como un Es que ez vertigo, dakit. ez dut nahi. Nire ez gaztalantzak, porque da como alde batetik bai ematen dizu como estabilidade bat, edo segurtasun bat, Bai. eta como kezka bat kentzen duzu burutik, ok, eske beste kezka bat duzu buruan. Bai. Mundu Dela que osoak egon zara, aurkitzen dago todo arazo lo que bat. te queda de vida, gauza bera egite. Horan da como, claustrofóbico, bai, da como monogamia, eske oso ongi, da monogamia. Bai da. Ne dut izan Feliz maitasuna lanbidarekin. Literal. Ni dut izan dirua. Ez que ya está. Bai. Ez dut glorifikatuko lana inoiz. Niri Nik hori ere ez. ematen badiestazu Lanak 5 ez da- milioi euro, amaitzen da lana. Total. Amaitzen da. El trabajo te dignifica ditza. Dignifikate tu. Dignifícame esta, Dignifícate guapa. tú. Dignifícame Bai, esta. bai, bai. O sea, niri que me va a dignificar la Ana. Total. Anda a la mierda. Bai, Hori bai, kapitalismoak eta gizonek sortu duten mierda bat esateko lan egin behar dugula. jendeak esaten Ez du- dugu lan egin behar, ez dugu lan egin nahi. No, es que gaurko gazteek ez dutera. Evidentemente ez dugu lanik egin nahi. Es que ya... Bueno, gu gaurko gazteak ez gara, Baina igual zaitarra nahi dut. Evidentemente, inork ez du lanik egin nahi. Nork egin nahi du lana. Nadie. Etortza pertsona bat esatera, nik lan egin nahi dut. Igor, zu horrego nahi duzu? Ez. Ematen du... Ematen du estabilitate asko, eta jendeak esaten du... ematen dizula zerbait egiteko, eta tal, baino itzuliko gara gaurko gaira, aixialdia. Mundua zoragarria da, esperientziaz beteriko toki bat da mundua. Bizitza, giza bizitza da esentzialki daukogun bakarra. Nahi dozu pasau eren bat egiten lana beste pertsona batentzat. Nik ez! Eta egiten dut, baina egiten dut pixka bat nire buruarentzat, soy mi propio jefe XD. Kontratanteak ditut, a mi pesar. Nire ematen badiazu bihar 2 milioi euro, amaitu da lana. Bueno, ez dakit emesteran jo ematen duten 2 milioi euro. 2 milioi? Buah. Zudakitu milioi bat diela 100 urtetan zehar 1000 euro hilabetera? Oh! Ha! Oh! Claro, eta gero ikusten ditugu bilionarioak arazoak izaten. Komeme el rap. Barkatu hori ezin da esan. Hori ezin da esan. Ez nuen horrela ikusi, baino... Ah, sí. Nik kalkuloa egin nuen oso gaztetan. Igual 11 urterekin. Zunen, zenba da milioi bat zintzieten? Hau, tani. Ez da diru asko behar lana usteko. Ja. Ojalá, Ja, ja. Es que imaginatu bizitza bat, es que nire, Euromilioi tonto bat. nire arazoa da, eta guztien Eta hor arazoa da, benetan- eta arazo guztiak dira lana. Eta arratzen gizona, Bai. bueno, lana. Ze, ezin dugu gauzak egin, ezin naiz, oza, eta esango diate denetarik, eta ez dela egia, eta naizera una baga, eta nahi duzuna. Baina ezin naiz gimnasiora joan lanagatik, ezin Total, ditut nik hobiak ez da. garatu lanagatik, ezin dut deskantxatu lanagatik, Bai. porque lanak kontsumitzen gaitu bizitza, Bai. bizitza. Porque nire izten naiz etxera, eta ez naiz jarri nahi, ez dut hasi nahi irakurtzen. Total. Ez dut nahi krotxerik egin. Ez. Nahi duna da, jarri zerbait lobotomizatzen nahuela burua, pues Bai. la marrax. Ikusi nahi dut lobotomizatzeko eta ez Bai. pentsatzeko eta como egoteko erdigilda sofan. Bizitza kontemplatiboa ja aldarrikatzen zuten aintzinako greziarrek. Bizitza da daukagun bakarra erabili. Claro. Egin gauzak. Eta egin gabe hartuta mikromanagement asunto honetan de, no, badaukatzu denbora joateko gimnasioa zure lan egunetan, bakarrik jeiki bizare goixeko seiretan. Buah! Jeikizu? Jeikizu? Que mala hostia. Eta ez da izan behar produktiboa egiten duzun dena. En plan, ezin zara izan pertsona bat jeikitzen dela seitan, faten dela gimnasiora, gero lanera, jaten duzu zure taperra egin zenuelako mil prep pasaden zapatuan, gero lanera berriro porque trabajas de partido, gero etxera heldu, egin zure krotxeteko proiektua saltzeko modu independientean etzin, eta gero... ez dakit, egin afaria zure senarrari. Badakitzu, Baina- osea, segero, lotara joaten zara, eta nik ez dakit nola jendeak ez du ikusten el abismo. Badakitzu, en plan, bihar berriro. Me muero. Itotzen naiz. Ni ito egiten Bai, naiz. ez da como que saldu digute motorra ez que bizitzan, Bai. urtean, izan gutzu aste bakarra. Bai. Bueno, igual, egun batzuk libre, no? Baina, aste bakarra, Bai. bizitzeko bizitza. 2 días Dela, por causas joatea, personales. leku batera, deus ez egitera, Bai. lo egitera, txortan egitera, jatera, jazta. Eta da como, hau Eta izango ez da duzu, ere. baina bakarrik da como lamir en los labios, Bai. Bakarrik astetxo bat, gero ja, itzuli lanera. Eta falazia hau de... Nik gure dut egunero. Hori da, porque da falazia hau de... No, baina eske... Hau ezin da, no, bai. Egin daiteke. Da Egin matematika- beharko, aukera hori egon beharko zen. Ai, hegazkin bat. Beira. Baina ez hurbil pasatzen diren, Jode, txori bat. Pero que es que dago, hemen ondoan, que fuerte. Bai, kaixo. Zera, matematika oso simple bat da.
eramaten zaituena konklusio batera, komunismoa egin daiteke. Badakizu, en plan, zuk egiten duzu matematika oso simplea, divisiones de tercero dela eso, hartzen duzu 5 pertsonen patrimonioa, zati munduan bizigaren pertsonak, y dices, ni tan mal. Ja, total. Gero honi, gehitzen baterako, zuzenean. Gero honi, gehitzen dizkiozu, hainbat ideia, adibidez, dirua inventatua dela, rekursuen eskazia inventatua dela, kolonialismotik gatozela, kompetentzia inventatua dela, gudua inventatua dela. Zaten duzu, hau gainera ez da ez nire kulpa. Eta hor sartzen zare, aurreko kapituloan itzein genuen Z belaunaldiaren depresio zikloan. Eta ni tan mal, guk ez dugu ez aldatuko zuen lana da, porque the children are our future, RuPaulek esan zuen bezala. Aixialdia. Bai, eta gero gainera da como... Ezin gara sartu full. Ez que lan horrena da mierda bat, baina gero ere como kontzeptua, ez izan barutu familia bat, aurrak eduki behar dituztu, gero aurroiek zu zaintzeko. Bai. Baina ja gaude eko txamber batean. Nor zainduko gaitu? Ez dakit. Gura izpek. Pues, que bien. Jo uste gaudela eko txamber batean, zebetitz egiten dugu movida guoken inguruan podcast honetan, eta oso deprimentea da konklusioa. Ja, guazen itzegitera bat. Orduan, nahi dut saltatu tema askoz ere zuriago batera. Vale. Aixialdi aldetik, zedekazu gustoko egitea? Ni naiz Nintendoren oso fana, bai. Aitortu behar dut, nik izan ditut bizitzan ez dakitzen bat Nintendo. Rollo, pues, zaharrena, zela Superlodia, bai. no seke, Animal Crossing, Nintendogs, gero izan ditut DSi, iru DS, bueno, bi bai. DS erosi nuen, Nintendo Switcha, orain, laster, Switch bi erosi nahi dut. Ze, mundu guztia dabil jolazten Pokemon Pocopiara. Bai. Eta ari nago obsesionatzen, ja. Igual bateratzen denerako ja daukat, ojalá. Baina Pokemon Pocopia nahi dut, eta Tomodachi Life, Tomodachi fucking Life dela munduko jolasik onena. Bai, Nabil desiatzen. Orduan, nire hobiak horiek dira, gero gustatzen zait. Ez gertatzen den, nire hobi asko bihurtu direla lana moduren batean. Porque nire hobiak lehen zen dantza egitea, bai. baina nire dantza egitea modut beti da como dragerako. Jostea gustatzen zait, baina josten dudanean da dragerako. Bueno, dantzak egite ditut, euskal dantzak. Bai, hori nozio oso moderno bat, bai, denbora libre ekonomizatzearena asko bat dena. Ja, baina gero gustatzen, mira, ni naiz, ikiztu realitien oso fana. Eta bereziki azken aldian, RTV-ek egiten ditu. Realitien oso fana naiz. James! Deco Masters, ipurtzulotik. Top Chef, ipurtzulotik. Hore hasiko da La Isla de las Tentaciones, eta ipurtzulotik sartuko dut ere. Sentitzen dut, naiz oso fana, zedea niretzat lobotomia. Bai. Lobotomia, ni jartzen dut, eta da como... Eta horren oso fana naiz. Zer gehiago egiten dut? Margotu nire logela, oso polita. Zer gehiago? Eske deus gehiago. Eske gero TikTok. TikToken basatzen duten moraz. Eta horarazo bat dago. Me consume. ¿Qué decir? Es que zindak ez ditu hobi gehiago, Ez dakit. dakit. Nire pixukidea dela zoragarria eta maitu dela pila bat, baina bere hobiak dira, pues ni bezala, errealitiak ikusten ditu garrekin, berak krotxe egiten du. Hori pixka bat deprimente iruditzen jat. Krotxe ez, en plan, hobi gabeko bizitza. Baina, Daniel, ze hobi dukiko dituzu? Zuk ze hobi dituzu? Ez, dakit, lehen da bizi, barkamen eskatu nahi diot gure entzule zoragadei nire estul eta mukien gatik. Nago, azken aldian, barkatu. Esan. No, esan zuk. Nago, azken aldian, obsesionatuak jolas batekin. Zerekin? Telefonako jolas batekin? Bai, ez dut izena izango, porque ez dut publizitaterik egune. Eta, de hecho, duela gutxi, Giuren blog bat ikusten nahi zen, eta bere obsesionatu dago, Giu, momentu enten nire zaretako pertsonarik gogokoena. Da jolas hau, que baduzu como objektu bat, eta hainbat, como... nola zaten da, tornillo koloretakoak, eta pues kendu barrituzu, pues urdina, toma, eta badoa bere kaxara. Eta orai laranja, hemen, a ber, onda? Lobotomizada, Eta kentzen dut, como, ezin dut, que no puedo. Bueno, eta baten diozu koloretakoei, eta pues orduan, joaten da bere kaxara, eta dena perfecto. Trepidante gameplay, flopiturako podcastean. Badozi, ertigarria. Nik pasatzen ditut ordua koloko gozetan. Badakizu ze, alde batetik, bai ematen dau tontua garela. Ez gu, baino pertsonak, en plan, batzutan zure hobiak badie koloriak eta formak eta soinuak. Badakizu, en plan, jende batzuk hobi bezala egiten dau, jo que se, esgrima, eta hori oso teknikoa eta oso elaboratua da, baino ikustia
Ez dakit. Jolastia. Bale, baina Daniel, pentsatu gure ingurunean, pentsatu gure gurasoak, ze hobi zituzten, ze hobi dituzte. Nire gurasoak eten dira mendira, edatea. Asko gustatzen du literal, mendira edatea. Gure aurreko belaunaldien hobi majoritarioetako bat barkatu esatea alkoholismoa da. Nire gurasoak ez, baina. No, nire anetan ez. Zuk adibidez Igor baituzu hobiak. Alkoholismoa. Rollo, pues lagunekin egon, no sé qué. Zioa. Guztiok, baina zen, ez que edo futbolera zoi, edo jende tenisera doa. Afizio deportiboa oso majoritarioa da, ere bai. Ja, baina hortarako dirua behar duzu eta... E-sports, jendeak jolasten dagoa, lol, ikusten duzu liga. Badakizutegatik ze, aurkitzen dezunean toki bat, amaigabea. Ja. Da super satisfaktorio. Horregatik jandia ikusten da Juego de Tronos ditxula 40 denboraldiz. Normal. Hau gustoko dut, zenbat dasunera 400 ordu. 400 ordu gutxi hau nire bizitzan pentsatzen nola egin posik izateko. Ordu berri bat bizitzan, gutxia goitzeko. Bai, ni Magic kartekin nau zoratuta. Konte guzu, zuk ze jobituz, Magic kartak. Zoratuta, karta magikoek naukate barrabilegatik obatuta eta ez naute utziko inoiz. Zeda, movida sozial bat, juntatzen zare jendearekin, daukotzu kirol afizioak daukan tema guztia dela jarraitzea fenomeno sozial bat, esatea, badabilia bazten gehiago, edo bestia, da no sé kuant, zui sekustako daukatu, oduan daukotzu, como elkarrizeta guzti hau, ezagutzen dezu jendia, joan, ateratzen zaitu etxetik, bazuaz evento batera momentu baten, eta niri asko ferekatzen dit, nire garuneko oso gustoko daukodan atal bat, dela Miracle listo soy. Oso importantea da niretzat pentsatzea zeinen listua naizen, eta jolas oso komplexu honek baliotzen dit esateko, que listo soy. Eta bazara. Ba naiz. Eta gainera, nire hasi naiz Magic kartetara, hasi naiz denbora dara. Jolastu izan duzu? Jolastu izan dut Magic kartetara, eta gustoko ditut, eta oso divertigarria da. Eta gustatzen zaidan karakteristika bat, da ez dela bukatzen. Ez. Ezin zara aspertu, bai egun batean, no? Ja, izan momentu bat, aspertzen zara, baino Katan era jolasten duzunean, zen niri Katan asko gustatzen zait, beti da berdina. Ordin llega un punto que ya ez duzu gehiago jolastu nahi. Edo partxisa, edo la polilla tramposa, igual zait, llega un punto que ya da betik berdina. Baina Magic kartetan ez. Daudena. Ze badituzu, como baraja ezberdinak, eta incluso baraja berdina momentu oro ezberdina da. Bai, dau katalogatuta munduko joku sistema komplexuena bezala, eta ez da ezergatik partikularki, ez da como super cerebro galaxia. Hombre, komplexua da. Bai, baina atxalde baten, más o menos luertzen duzu. Funtzionamendua bai. Gertatzen da, doazela 40 urte kartak ateratzen, orduan dau, hainbeste gauza ikusteko, kesaten duzuna, ez da bukatzen. Orduan, oso gauza amaigabe bat da, eta oso satisfaktorio bat da. Nik aldera bat daukat. Esan. Pokemon kartekin jolasten da ere. Bai. Baina nik ez dut inoiz ikusi da jolasten, bakarrik kolekzionatzen. Ba, Magicen atzetik da karta jolasik famatuena. Pokemonena. Magicaren atzetik, Japonen ez? No, badaude variableak, bai. Kostatu zitzaidan aurkitzea Magic kartak. Mundu mailan Magic da trading card gai bandiena. De hecho, akuñatu zuten trading card game terminoa, eta gero Pokemon aterazen atzetik, eta bigarrena da. Eta Pokemon, da, como Magic bezala antzekoa? Ez dakit jolasten, baina bai mekanika desberdina. Gero daude Yu-Gi-Oh! Eta Mondos... Eta nola da lamiak jolasten duena? Como de Lorcana diela denak neskatetonaz, bai, divertidísimo. Oso divertigarria. Zera, kezuri gustatzen zaizu asko. Ez que nire estetika hori. Hakune Mitsu, nahi superfan. Nola? Hakune Mitsu. Esan berdiro? Cheryl Canning? Ez izan dut. Hatsune Miku. Hori da? Eta zer izan dut? Hakune Misu. Bi aldiz! Nagolo botomizada, Hatsune Miku. Eguzkia ari du, gaixorik gaude, eta gure garuna... egiten du, detxe igual, airea jartzen dugu. Gure garuna pixka bat irebiatuta da. Jarri aire girotua favorez. Jarri aire girotua esan zenba denbora goiazen zeren, eta igual praktikatzen dugu aixialdi pixka bat zuen aurrean podcast honetan. Zeren, eta pentsatu dugu, aldarrikapen bezala, aixialdiaren kapituluan lan gutxiago egitea, eta egin jolas dibatikate gaztuk gure artean. Zeintzuk mundu osoarekin egiten ditugun jolasak egingo ditugu gaur. Ez ditute Carly Lorenz kakahueteak ditutetxian 6 poltsan nos los comeni el ácido. Normal. Eskerrik asko Lorenz, ondion ez diate berdeindu. Ui, pues... Zer duzu, testa edo hau lehenengo? Lehenengo tesa. Testa? Bai, baina jarri badet musika. Hau da mistera. Norkingo du lehenengo, zuk edo nik? Nik galderak zuri lehenengo? Dauzuna. Utzi. Gaur gurean deuko. Ja egin dugun oizbet, bai ez dakit, gero konparatu berdin egin dugun. Eta gero... Dios sabraro izan genuen. Bai, denbora asko pasau da.
Gero bai vigilatu behar dugu noizen 100. kapitulua zen Leicester izan behar da. Eta da Ostras, egia da. gai bat espentsatzeko. Ostras, pues igual ya pasa zaigu, Ez zaigu pasa ez. Zeren eta begiratu genimenean zen como 83 edo da. Osea, egon garen 80 zerbaitetan. Orduan, ez galdu gure 100. kapitulua Leicester, baina hori baino lehenago gaurkoan gurean daukagu Albina Stardust, Euskal Herriko drag talentu emergentea, eta etorri da, erantzutera flop kulturaren inguruko hainbat galdera. Egunon Albina, ze modu zaude? Ongi izan beharko? Guazen. Erreferente bat. Beste beste gustatzen ontarako. Beste beste gustatzen ontarako. Está como de jolasa. Je suis désolé. Ze jartzen zut, hija? Como de... pues... bertzeiz ze jartzen diezu, como de jolasa? No, baina hau da trivialerako. Bueno, pues jarti bertzea. Erreferente bat. Triana Marrax. Ikuste aurrekoan esan zinuen Lady Gaga. Aurregatik aldatzearren. Bai, flop kulturako momentu bat. Triana Marrax vomitando. Pop kulturako momentu bat. Ia. Pelikula bat. Hija. Wicked. No, te imaginas. No, bueno, Wicked bai. Baina no, esango dut, para hacerme así, egingo naiz como cinema. Criaturas celestiales. Ai, osona! Asko zutzean. Vale, ze ongi, ikusi Criaturas celestiales. Diska bat. Midnight Sun. Never Ending Midnight Sun. Gorroto duzun norbait? Claro, hain ez dugu guzti nahi. Bai, hain ez pensatzen nor, Nor esan nahi dudan. Gorrotu da norbait. Hija dinamika, Gizonak, eske gizonak. Esan gizon bat. Igor. No, Igor me encanta. Esan gizon bat. Que ez dakit, benetan ez dakit. Neymar Woman. No se me ocurre ahora mismo ninguno que diga, qué asco. Hitler. No. Urrengo galdera, norekin ingo No, tío, utzi pentsatzen. Ez pentsatzen mordo, vale. Ja, ez dakit norbait esan nahi du, baina ez dakit nor esan. Esan? Gizone, Ben Jart. Hala. Eskerrik asko tortzegatik. Ben Jart. Orduan, norekin ingo zenuke kolaborazio bat? Norekin egingo nuke kolaborazio bat? Bai. Hola, ametsetakoa edo errealista? Ez dakit, berdin zait. Ai, puskatu da. Hala. Realista egingo nuke Eusko Printzesekin. Eta bestea? Eta ametsetakoa Lady Gaga. Vale, eta norekin ez zenuke egingo kolaborazio bat? Ben Jart. Begira. Norekin egingo zenuke Borroka, la bala del año? Se barra un Ben Jart, pero es que me mata hostias. Con un ladrillo. Es que zaila da, porque nik es que izan behar da norbait edo oso txikia, edo indarrik gabekoa, edo galdu. Edo... Aimar Zeta. Diber. Ya te gana, Ya me gana. Aitziber grados. Vale, hori igual auto dago. Aitziber grados. Bai, zer realitira baziko zenuke? Maestros de la costura. Toma por saco. Eskerrik asko bizon Albina Stardusten Tesa. Txalo, bero, bat! Eta orain, nik egingo dut Tesa. Baina rabia ematen dit, porque es que no se me ocurre... Hija, gorrotoz beterik zaude. Ja, baina gero horrek... Ezagutzen dudan personarik gorroto txuenetariko bat zara. Pero te lo juro que no se me ocurre nadie que diga, es que lo odio. Vale. Hay gente que me cae como podcast euskeraz da, lo único. Egia barkatu. Ez dut okurritzen inor como que gorroto dudan orain txeberta, baina gero badakit daudela, porque ikusiten ditut eta gorrota sentitzen du. Urrengo kapituloan ekarri boste doxe. Ekarriko ditut. Bai, noski. Eta orain, nik egingo dut flop kulturako testa. Referente bat. Diablos. Tommy Wiseau. Norrosti. Izan behar dira erantzun denak superarraroak. The Room pelikularen zuzendaria dauka. Bai. Pop kulturako momentu bat? 9/11. 9/11. Pelikula bat? La balada de Narayama. Leicester entzun gain nire urrengo podcastean, oso aizakagar. Diska bat? Las flores del mal de Sopor Eternus. Vale. Telesail bat? Ikusten hau, ja. Arrested Development. Hau ez diaztu egin niri? Telesail bat ez diaztu esan? Bai, esan dizut. Ez diaztu esan? Bai, esan dizut. Ez diaztu esan? Esan zure telesaia? Paquitas, te imaginas? Aquí no hay quien viva. Vale, niri Arrested Development. Gorretzen zuen norbait? Nuen norbait pentsata, Baina egia da galdera honek blokeatzen zaitu. Blokeatzen du, porque da como...
blokeatzen zaitu guztiz. Cago en la ley, nola ditzen da la de Top Chef, la coja? Desire, nik ere gorrotatzen du. Hori, tipa hori, adibidez. Bai. Dale. No, Macarena Gómez. Macarena Gómez, bai, asko zer bea eta bere zen arrasko zokerrago. Bai, kaldo. Bai, askeroso. Baina Euskal Herri mailan, Ez da izan behar. norekin inguztune kolaborazio bat. Macarena Gómez. No, kolaborazio bat egingo nuke oso gustora. Nola ditzen da pertsona hau? Mierda, ez dugu goratu behar. Kolaborazio bat egingo nuke oso gustora Ametxarangurenekin. Nor da Ametxaranguren? Ametxaranguren da ibilbedi tardeko izar bat. Vale. Izar bat. Norekin ez zen egingo kolaboraziorik. Nuke egingo kolaboraziorik baina Iturberekin. Ez daukagu bat ere kimika hona esanatokian. Norekin inguztunuke borroka la vela del año. Baina Iturberekin izango zen risas. Baino, egingo nuke borroka la vela del añon egin behar nuen txiste oso itxusi bat. Ander Lakaierekin. Vale. Zer reality show irabaziko zenuke? Gran Hermano. Eta mundu osoak zatit, esetz, el cariño de toda esta gente. Baina Gran Hermano ez da irabazten horrela, Nola? Ez da irabazteko le cariño. Irabazten nahi zen du una bibora. Eta hor sartzen naiz ni. Bai, ez ikustu Bo! nukela. Bai. Nik uste zuzen egia izango zinela, ordan ez zinela, izango zinen pixkat, Ni daukot estrategiaren zentzu oso Laura garatu Bozo, Ez zela da. como oso maltzurra zuzenean, Bai. eta oran pues bota zuten, porque era como, es muy mala. Baina ni superkarismatika naiz. Eta Laura Bozo ere. Magnetika. Nik uste izan barzara como maltzurra, baino ez zain maltzurra, osea, como maltzurra, baino eskututan. Nik uste dut estrategia Eta hori oso bat naizela, baina... bai, ez dakit. Pues te gaizki egin dugu, nago decepcionada, conmigo misma. Ba, begira, urrengo programa egingo dugu berriro. Hau aixialdiaren programa da, Bai. eguzkia bat iztiran. Venga, egingo dugu orain Los hau. pajaritos kantan. Hau egin zuk niri lehengo. Bai. Jesus, zemate egin ditugun ja. Orain, trivial jolasa, musika honekin. Aukeratu bat? Ez ikusi. Venga, Guazemank. Musika berdina jarrikot. Ez. Ai, ba, ez dago bai, musika. tiriri, Hori da, bai. Venga, Non dago Floridako parkea, Gasteizen, Donostin edo Bilbon? Gasteizen, hor musukatu ginen elkar lehenengo aldiz. Bai, Bai. que fuerte, Floridako parkean. Ipar Euskal Herriko zein herritan bizi izan zen Jose Miel Barandiaran 1936ko gerra ondoren. Fácil. Donibane Garazin, Baionan edo Saran. Sara, Eta dakizu? Bazenekien? intuitiba Ah, naiz. vale. Intuitiba naiz. Zer izen, baina egberzu tiririn edo koron. Bai, eta gero una voltereta, bai. Bai, vale, denak ondo. No. Bai, urrengo galdera. Zer izen du Euskal Herrian euskararen gizarte erabilera bultzatzeko 1979an sortu zen kultura elkarteak? A. Bagara. B. Euskal Herrian euskaraz. D. Euskal Herriko ikastoren elkartea. Euskal Herrian euskaraz? Bai, ikusi duzu! Ez dut ikusi. Oie, Ez que oso lista naiz? Zuk ez duzu da konoziru nahi, baina oso lista naiz? Ez. Zein izen du euskaraz Dax, landetako hiriak? A. Ax. D. Daxerri. D. Akize. Da xerri. Akize. Ez dut batere ulertu galdera. Zein izen du euskaraz Dax. Edo Dax, landetako hiriak. Hiriaren izena. Vale. Horai ez du galdera Ez nuen, ez dut ulertu. Zein jakintzarekin lotuko zenuke bereziki Jose Azurmendi idazle Zegamarra? Puede beira. A. Fisikarekin. D. Filologiarekin. D. Filosofiarekin. Idazlea izan da, dezegama filosofia. Bai! Uste, nole... Que fuerte! Que oso lista naiz? Zein da Santurtziko arraunlarien elastikoaren kolorea? A. Morea. B. Berdea. D. Txurigorria. Jo, bakarriakit horia dela hori jokoa. Txurigorri. Ez, Oh. Morea, feminismoa. Ole! Resurrección Mariazkue. Seitik lau oso, ongi. Eskerrik asko etortzegatik. Ostras, nik ez dakit egingo dituan bakar bat ere, baina. Ni de koñe. Hartu zure kartatxoan emaite. Au. Bai. Eta orain, guazen trivialarekin. Ridikuloa egitera. Hau jasanarazten diegu gure gomidatuei, así que bada justua guk egitea. Guazemank, zein izan da Luzaroan Arabako lautadako lurgintza produktu nagusia? Artoa, mahatxa, ero patata. Patata. Patata boots. Yuhu! Zein mendetan... Ah! Lan ez ziostia izan. Ba, zuri soinuak jartzen baino ezin dut multitask egin. Orduan, Pues ya botoi bat. lelena, zuzen... Bai, ez botoi asko dira maitea. Zuzena. Zein mendetan zafratu zuten Euskaldunek Karlomagnoren armadaren gibelaldea Orreagan?
Yes! 8., 6. edo 9. mendean. Xakakan. Esan zenbaki bat? Bederatzi. 8 zen. Ai! Ai, nena! Oi! Zein urtetan sortu zen lehen ertzaintza. Mila da, 91, 36 edo 87. 91. 91 ez da zuzena, da 36. Tambien? Gerra zibila hasi zenean. Non claro. daukot? Pela. Vale. Zein da Nafarroa osoko hizkuntza ofizial bakarra? Espainiera, euskara edo nafarrera? Kontuan hartu jolasa udala dela karrakuka. Gaztelera, Espainiera zuzena da. Nork irabazi zuen Gipuzkoako bertsolari txapelketa 1950 eta 1962an. Jose Joaquin Michelenak, Uztapidek edo Basarrik. Uztapidek. Jose Joaquin Michelena zan. Eta nori izan da eskuz banakako txapelketako finala irabazi duen pilotari gaztena. Ruben Meloki, Julian Retegi edo Hilario Azkarte. Ruben Meloki. Zuzena da! Anda! Eske badago burlatan plaza bat ditzen dela Ruben Meloki plaza. Ruben Meloki peloterea burlatakoa? Me acabo de enterar. Asko ikasten dugu flop kultura Anda, que maja. Etorriko zen flop kulturara. Kuier dago. Bizirik dago. Gonbiatuko dugu Ruben Meloki. Noski baiet. Nik askotan aparkatzen dut Ruben Meloki plaza. Hau izan da gure gaurko kapitulua zoragarri pasa dugu eta laizzer ikusiko dugu elkar Ruben Melokirekin. Egin dituzu bi? Bi ongi? Ez, Ruben Meloki ere. Iru. Aproba bindezu. Slay. Slay. Egingo diogu Igorri. Jabukatzeko. Venga, total. Venga, Igor, azkeneko azuri, bale? Venga, ba. Prest. Mundu guztia prest, Igorren galdetegirako. Zein da Nafarroako Esteribarko herri nagusia? A. Zubiri. B. Eugi. D. Inbuluzketa. Zubiri. Bai, oso ongi. Hauetako zein... Markatu! Daniel, mesedez, gaur gozo gaizkeri zara, Oso zaila dago egitea. Bi botoi dira. Bai, ez dira bi botoi asko dira. Hauetako zein jakintzarekin lotuko zenuke Jose Miguel Barandiaran? A. Arkeologiarekin. B. Medikuntzarekin. D. Teologiarekin. Jose Miguel Barandiaran. Bai, arkeologiarekin! Nik esan minuen teologia. Zein da Ipar Euskal Herriko helduak euskalduntzeko eta alfabetatzeko erakunde ofiziala? A. Iparraldeko AEK. B. Ikas. B edo D. Ez dago. Claro, hau da del año de la polka lironga. Claro. Ba, momentu horretan... Hirugarrena. Ez dago. Bai, zuzena da. 3 ja, Zoragarri. A por el oro. Nola esaten diote bizkaitarrek aste arteari? A. Eguazten. B. Martitzen. D. Aste bigarren. Zerrexa. Erdikoa. Martitzen, oso ongi, bai. Haure banekienik, Nagusiki zer aurkezten dute Julian Tellaetxea... Barkatu, Nagusiki zer aurkezten dute Julian Tellaetxe pintore gipuzkoarraren margolanek? A. Nekazarien bizimodua. B. Industria paisaiak. Edo D. Itsasoko gaiak. Ba, adibidez. Itsasoko gaiak. Perdiste el oro. Zenbat aldiz irabazi du Txema Olazabal golf jokalari ondabiarrak Augustako masterra? A. Behin. B. Inoiz ere ez. D. 2 aldiz. 2 aldiz. Bai, zuzena! Ara, 6tik bost! Zenuten espero, Ez nuen espero. Nik espero nuen 6tik 6. Ez nuen espero. Oso ongi, Gor, oso ongi. Onena. Eta orain bai, bukatu dugu jatana. Bai, eta deskantzatu behar dugu. Lan gehiegi egin dugu. Egia Tanto que decimos, lan gehiegi egin dugu. Beraz gu bagoaz orain ongi pasa eta bazkaltzera. gozatu zuen aixialdia. Ondo pasa gabe.